Aukeratuko neban dut ze izan dalako bizkate musikia, hasi zenetik ero musiki sortzen eta joten eta talde batea hasi zenetik bizkate gauzak beste era batea hileik ezela, ero beste gauza batzuk, beste era batzuk da zela gauzak etxeko erakutziztan taldit, asko ikasi roten taldit, aukeratuko neban dut izango zen. Bi disko aukeratuko txuaz, bat etxi gatxerit ezten gazta. Da aukeratuko lehenik eta bain Radioheaden Kid A, erizten gaztalako disko borobile eta asko aldatuztan burun petzateko erite batxe elektronika mundure urratu nitxune bai. Eta beste aldetik Virgin Row taldin We Already Lost the World izango zena. Da gizton diskatu izan gazta, eta entzuten duten bagotxin gauza barrexak ikasten dut beti. Da zelan ritmo aldaketak eta zelako melodixak eta sortzen dagoen, eta erabardinin zelako brutalia dit, zelako hardcore soinu bat adetzen. Hemen kanto bateaz konforme nazen ez gatzen, bi aukeratuko txuaz. Lehenengoku pianoz bi kondetizen Ripple Water Shine, taldea estatu batu barrana, erizten gazta kanta borobile, zelanik gitarrin melodixak eta kriston hautze melodixak ederra dauke eta zelan juten den evoluzionaten kantit oso kanta ederra erizten gazta. Eta gero besti, anarin gu aukeratuko neban, sinpletasunaz eta zelako zemate transmititzen daben. Bananazek 30 kantun Snoopyai lapurtutako esaldi bat aukeratu dut. Egun baten hilko naiz baina ez behintzat beste denetan. Irizten gaztelako bizitxain aurrin jarrera oso politxe eta bebai marrazki bizitun batzutatik lapurtutako esaldi bat, erreferentzi bilitxe. Aukeratu zuaz Idles taldeko gitarrista bisak, Lee Kiernan eta Bono, ez euran gitarrista virtuosuk, baina erizten gazta eurak ez oso era konbentzionalin joten da, eri oso berezixe eta ikasirotena bai soinu beste erabateko soinuk bilatzen euran influentzixe handik. Eta beste bat etxea etorritxe Keparak iztain aukeratzen dut. Ez dutelako ezautzen beran moriko beste gitarristek ez dut ezautzen da inoiz ez dut ikusi olanik inorre joten. Oso beran joteko bera berezixauk eta gatxe erizten gazta bai hori lortzi. Eta ez dut pentsatzen inor kapaz izango zanik hori kopixateko. Txin nazenin batez vinilu entzuten dut. Eta gero bestelan Bandcamp eta Spotify bitxartez entzuten dut gexun bat musiki. Aukeratuko Iparragirre rock elkarti Gernikan. Inbirixa sanuak atelako euran elkartiai eta zelako gauzak hileik ezen tandik antolatut euran hartin eta batez eurak handik jaso duen tratu eta zelan trataten gatzuen Iparragirretik kanpun ikusi gazenin, gerta gazenin eurakin eta oso jente jatorra eta uxe. Igo baik, etxea etorriko na eta Portuko Rampi aukeratuko. Bertan sortzen den giru atxik eta bertako xarmi atxik eta kalidadezko musiki herrixan ikusi eta entzun aldixate lortzen da belako. Ontxe udan kontzertu inesperau izan zen berez genixun da nazta nitxuen juteko atabalea biarritzea emetz ikustea. Txondalak itxu izan zen da uste gendun ze izan da. Kristona, ze plantea eta eraitxetzune zer dan kontzertu bat da zer izan birran zuzeneko bat. Brutala. Izango zen, nintentza berritxarraken jaio musikail vinilun. Izan zen, ondalak itxi zirot, Daitron laizez, bibrelez eskeletez redizino jontxe gudan uzten dago eta hoxero zirot. Gero ontxe atabalen bai metzik uzten Atlas Bendi euran atzanengo disko.